Goizean sopelan hasi, taldu gara mundakara. Aldatz bakotza igonda, hor guztiok txiritzara. Gaztelugatzeko aldatza, aldatz pikorik hanbada. Baina presoen bidea, ez uste antzekoa da. Beti aurrera botako, urratza edo pedalkada. Eta inori bultza egin, atzean geratzen bada. Taolan preso guztiak, ekartera helduko gara. Taolan preso guztiak, ekartera helduko gara. Bizikleta itzuliko bigarren etapa amaitu dugu eta ederki joan da gainera. Atzo, Garezetik Oionera dozenak lagun bildu zineten eta gaur ere beste hainbeste batu gara. Beste 53 kilometro batuz ibilbideari. Ez da etapa bereziki luzea izan garkoa, baina ez da errazena ere, beraz, zorionak. Hortengo bizikleta itzulia, ibilian, etxerako bidean udako kanpainaren baitan kokatu dugu. Duela gutxi, aurkeztutako kanpaina honekin, Sarek, aurten eman diren aldaketa esanguratsuak oinarri hartuta, bere estrategia etxerako bidea gauzatzean kokatuko duela azaldu genuen. Hau da, urruntzi politikarekin guztiz amaitu, gradu progresioa eta normalizatuan gauzatzea ahalbidetu, eta legedia arrunta aplikatuz, euskal presoak dagokien etxerako bidea hartu dezaten urratsak ematean hain zuzen ere. Elkarbizitza erdugunean ezarriko duen etapa berri bat hasteko unea iritsi delako. Horretarako baldintzak daude, eta guztion aleginez, inorratzean utzi gabe, baldintza horiek baliatu behar ditugu. Horregaitik, aurtengo bizikleta itzulian horixe da gure aldarri nagusia. Etxerako bide horretan, pedalkadaz, pedalkada, kilometroak batzen ari gara. Jarraitu dezagun. Presoak etxera! Presoak etxera!